Euskal dantzaren alorrean, tradizioa eta sorkuntza kontzeptu batera ezinak bailiran erabiltzen ditugu maiz. Baina gaur tradizioa dena noizbait sortua izan da, eta bidean mila aldiz moldatua, etengabe birsortua beraz. Euskal dantza tradizionalaren errepertorioan, ia ezer ez da uste ohi dugun bezain betidanikoa. Las jerarquías asisten a una magnífica exhibición del grupo de danzas de Oñate, Tolosa y Azcoitia. En estos bailes antiguos y ceremoniosos se halla recogida una de las más puras y mejores tradiciones de nuestro folclore. Hay pueblos como Chagavía que tienen vitalidad, pero en los que lo tradicional también está en peligro. El 8 de septiembre celebra la fiesta de Nuestra Señora de Musquilda. La subida al santuario es dura. Begira diezaiogun arretaz euskal dantza tradizionalaren errepertorioari. Bertan ikusiko ditugu urtez urte, batzuetan mendez mende, gaur arte iraun duten dantzak. Baina dantza horiek duela 200 urte bezala mantendu direla pentsatzea inozokeria litzateke. Tradizioaren ardatzetako bat, izan ere, etengabeko aldaketa baita. Dokumentazio ugarik erakusten digu nolako moldaketak jasan dituzten Euskal Herrian oso ezagunak diren zenbait dantzak. Otsagabikoak, Zuberoako maskaradak, edo Durangaldeko dantzari dantzak esaterako. Ez dute horregatik tradizionaltasun ispirik ere galdu. Hirurogeiko hamarkadan, argia taldearen eskutik batez ere, hainbat dantza berreskuratu ziren. Arkeologia lan horri esker aurkitutako piezak puskatuta ageri ziren maiz eta ikertzaileek zuloak bete behar izan zituzten. Berreskuratze prozesuan garrantzia handia izan zuen sorkuntzak. Jaurrietakoa da behar bada adibiderik ezagunena. Doinu huts batetik abiatuta, Juan Antonio Urbeltzek dantza oso bat asmatu zuen orain dela 40 urte. Gaur egun, dantza hori guztiz txertatuta dago euskal tradizioan. Sorkuntzak, baina, arau batzuk behar ditu, tradizioaren ildotik atera nahi ezpada. Gaur egungo euskaldunok bezala dantzatu nahi dugu, esan zuen Urbeltzek. Baina horretarako, gure aurrekoek nola dantzatu zuten jakin behar dugu, gaineratu zuen. Logika horri segituz, baina urrats bat arago eginez, azken hamarkadan euskal dantzaren errepertorioa osatuz joan dira, inolako aurrekari historikorik gabe, utxetik sortutako dantzak. Iruñeko San Lorentzoko dantzak izan ziren aitzindariak, 1987an. Adibide horretatik abiatuta, Eibarko Kezka taldeak Arrateko Amaren Ezpata dantza sortu zuen 2005an. Bertan, modu berean parte hartzen dute gizon eta emakumeek. 21. mendeari dagokion lez, baina euskal tradizioa izateari utzi gabe. 5 urte eta gero, Gipuzkoa osoan barraiatuta ikusitzakegu tankera bereko saioak.